Literatura eta musika izanen ditugu izpide gaur Eusko Ikaskuntzarenean. Eta hasi liburu batekin hasiko gara. Banan aleka argitaratu zoaz Jimeno Jurio zenaren idazlanak. Guztiak jasoko dituen bilduma horren 10. aurkeztu digute, Navarra, Historia del Euskera, Personalidad y Lengua izenekoa. Liburuaren lan arlo eta hildo nagusietako bat euskara da. Artikuluetako batzuk molde periodistikoen idatziak daude eta besteak berriz ikerran mamitsuak dira. Roldan Jimeno bere semea da eta liburuaren aurkezpena egin du. Liburuaren bi atal horiek azaldu dizkigu. Lehenbiziko partean, euskararekin lotutako kazetaritza artikuluak ageri dira, eta bigarrenen berriz, Juan de Amenduz eta Juan de Bereñi buruzko ikerlanak. Roldan Jimeno. Topikoen kontra jotzen zuen euskararen historiaren inguruko topikoen kontra ez da, eta gure herrian daukan identitatearekiko daukan garrantzia azpimarratzen zuen. Hauze, euskaren historiari heltzen dion lehenengo liburua da, gure bilduma osoa la obras completas hauetan, ez da, eta osotara euskararen historia eta toponimiari 14 liburu eskainiko dizkiogu. Hau, esan bezala, lehena da. Dagoeneko argitaraturik beste bat daukagu, Nafarroa, Gipuzkoa eta euskararen ingurukoa, eta osotara hau obras completas hauetan 36. da. Hemen zer jasotzen dugu? Hemen jasotzen dugu euskara eta bere historia eta horren inguruko nire aitaren hausnarketa pertsonalak, lehenengo zatian behintzat hausnarketa pertsonalak, prentsan argitaratutako idazkiak, spoileto txikiak, eta aldizkari zientifikoetan argitaratutako lan orokorrak euskararen inguruan, eta agian baita ere, hain zuzen ere, hausnarketa pertsonal horiek sartu ditugulako, eta nahiko batzutan artikulu periodistikoak zirenez, ez da, kazetaritza artikuluak, iruditu zitzaigu oso interesgarria, ingeru epaltzak, itzaurre hori egitea, hain zuzen ere, gaur egun engeru baita kai hauen inguruan sakonki prentsan eta sakonki hausnarketa sakonak egiten dituen egiletako bat eta pizkat hildo horretatik, ez? Bestalde, bigarren zatian nire aitak egindako hainbat lan zientifikoagoak edo sartu ditugu, engeruk aipatu dituen bi idazle hoien inguruan, bai Juan de Amendux eta bai Juan de Bereñinen artikuluak, beraien bizitzaren pasarte batzuk argitu zituen, orain arte, momentu horiek arte, ez ezagunak zirenak, eta baita, nire aita oso arroz egoen aurkikuntza baten inguruan, José de Moret ala Aita Moret, padre Moret famatua, Anales del Reino de Navarraren egilea, euskalduna zela eta euskaraz konfesatzen zuela hor Jaundones Aturdiala, San Fermingo parrokian. Gero, zati horretan ere euskara elkartearen inguruko hainbat lan jasotzen ditu, eta baita Euskaltzaindia eta Nafarroko Foru Aldundiaren harremanen inguruko beste lan bat frankismoaren garaikoa. Eta liburuak Jose Miguel Biradorrek 2004an argitaratutako Capítulos de la Historia del Euskera, baita bilduma liburu horretan Pamiela Euskal Kultura Elkargoak eta Diario Noticiasek ateratako liburu horretan idatzi zuen itzaurrea sartu dugu. Hau zera, orokorrean jasotzen duena liburu honek. Roldan Jimenoren ustetan, Jimeno Jurio, aitak, modernidade, zientifismo eta aldarrikapenak biltzen ditu bere idazkietan. Liburu honetan bi aldeak agertzen dira, ez? Euskararen garrantzia historian, hor dago, eta zuetarik gabe eta zanatzei gabe hori aldarrikatu behar da, baina baita euskararen bizipena eta bere aldarrikapena, ez? Egungo ikuspegitik, eta hor adibidez, Del Burgoren aurka idatzi zituen hainbat lan agertzen zaizkigu, lan periodistikoak,
euskara batu aldarrikatzen dituenak, euskara hitza eta bere gaurkotasuna, baina baita ere bere historian zehar izan zuen garrantzia aldarrikatzen duena, baskuentzeren aurka edo, aurka ez, biak azken batean erabiliak izan dira historian zehar, baina pixkat Nafarroko gobernuak egiten duen erabilpen horren aurka ez. Eta orduan bi alde horiek daude ez, alde batetik historia aldarrikatu behar dela, azken batean etorkizuna eraikitzeko oinarri sendo bat izateko, baina bestetik ere euskararen modernitatea, zientifismoa eta azken batean bere erabilgarritasuna. Jimeno Juriok bi alde, bi nortasun, bi idazkera erakusten dizkigu, idazten duen tokiaren arabera. Batzutan, zientifismo objektiboago bat, eta beste batzuetan, objektibitate hori mantenduz, jarrera militanteagoa. Roldan Jimeno. Alde batetik, aldizkari zientifikoetan, ala kongresuetan, ala olakoetan, argitatzen dituen lanetan, hor hotz dabil, oso objektiboa, hor datura jaten dena, eta gero bestalde, hor herri aldizkarietan, edo egunkarietan argitatzen diren lanak, objektibotasun hori galdu gabe, eta datu zientifikoak hor egonda, baina hor ja bere hausnarketa pertsonala eta nahi badugu militantearena, politikoagoa dena agertzen zaigu, ez? Orduan, baina bi alde horiek nireitako oso ondo gordetzen zituen eta bi idazkera mota ezberdin aurkituko ditugu, ez? Alde batetik hotza eta bestetik beroa. Liburuko artikulu sorta hortan, Jimeno Juriok, Juan Menduxen bizibidearen ikerlana egin zuen, urratsez urrats. Aingeru Epaltzak liburuaren prologoa egin du, interes handikoak dira Epaltzaren irudiko, Menduxen ibilerak bizitza nobeleskoa izan zuela esan digu. Liburuan, Jimeno Juriok Menduxen poema bat ere erakusten digu, Epaltzaren ustez perfekzio formal handikoa, eta beste zerbait idatzi ote duen ere galdetu diogu. Hori da beti geldituko zaigun zalantza, ez? Euskal hemen bota dut erdi burtade egitza, ez? Ia zera hona litzatekela, eguzut argumentu hona litzatekela, liburu baterako, nahiz eta nola baitere idatzia dagoen hori ere, ez? Ia Mundusek gehiago idatzio ote zuen. Badire, zantzu batzuk, adioz, hori, dugun poesia bakarra edo olerki bakarrura irakurrita, zaila ematen du alako perfekzio formal bat duen idazle batek. Egoeran egargarri batek piztutako edo literatur lana dela, ez? Ez zuzen Joan Menduzek zerbait izan batin batzuen bere bizitzen tamalez, ez zuzen egoeran egargarriak izan ziren, haunitz pasatu baitzituen. Igual, ja horretan aixei garenez, sortu hemen Iruñan, emate du eta deitura beraren gatik, mugaz bestaldeko, Nafarroko edo biltzate, bera edo bera horrekoak. Gero bere bilera zer gertatu zen, komertzio, lapurretak, porroteinak, zuterako ibilera, egonaldia. Honi denetarik gertatu zitzean, ez? Alde batetik izan zituen desgaziak eta zoritxarrak eta familian, nola baitere berze pariente batzuen, aide batzuen esku gelditu behar izan zuen, gero joan behar izan zuen herribera aldera, iarran bere bizitzen puxka handi bat herribera nintzuen. Morroi, ebiliz. Morroi, eta familiakoen manupeko beti, ez? Flandesen ere egon zen, gainean, ikusten momentu horretan, gerra zegoela Flandesen. Orduan, zorbaitetan ere ibiltzen, eta gero azkenean etorri zen, zorrak pilatu zituen, horretik hartzelatu zuten, eta azkenean bukaera ere zoritxarrekoa izan zuen. Pobre, bakarrik, eta pertsonaia nobelezkoa gainera, eta, Jimeno Juriok, pixkan miresgarria ere bada, ez? Nola berreraiki zuen, ez? Ikerketa lan detektibezko batean, haren bizitza, ez? Haren biografia nola egin zuen. Eta literatura, alde batetik, eta musika bestetik. Igor Ijurra, Iruñeko Orfeoiko zuzendaria da ikasturte hasi berrian, denboraldirako prestatu dituztenak jakin nahi izan ditugu. Duela urtebete inguru hartu zuen Ijurrak zuzendaritzaren ardura berri hori. 2 motatako egitaraua prestatu du, Brahms, Mahler, Verdi, Ravel eta halako konpositore handien lanez osatutakoa, eta bestetik
tokiko gaiekin lotutakoa, San Fermin, San Saturnino eta halakoekin. Igor Ijurrak azalpenak. Aurtengo gitarragoa jakaleratu genuen, joan den astean, eta hor garbi utzi genituen bi erizpide nagusi, ez? Bata berrikuntza eta bestia betiko repertorioa. Alde batetik guk garbi dugu Iruñeko Orfeoiak errepertorio sinfoniko korala jorratu behar duela batez ere, hau da, orkesta eta koruko errepertorioa, horregatik era koru handia, ez? Hori da gure lan nagusia, 180 batean edo 80 batean, eta bueno, xede horretan datorren urtean izango gara, bueno, orain Murtzian izan gara, baina datorren urtean izanen gara oso toki garrantzitsuetan. Hala nola, Madrilgo Auditorio Nazionalean, esan daiteke Espainia mailan, kontzertu aretorik nagusiena dela, hori martxoan izango da, eta apirilean Barcelonako auditorioan. Eta bitoki horietan egin ditugu batean Johannes Brahmsen Requiem alemana, eta bestia Mahlerren 2. sinfonia. Orduan, ohizko repertorioa toki garrantzitsutan, alde batetik, Iruñan ere izanen dugu Nafarroko Orkestra Sinfonikoarekin berdiren Requiema, eta Daphnis eta Chloe, Ravel Ziburutarrarena. Orduan, ohizko repertoria, baina beste alde batetik ere izanen ditugu, ohizko mezak, Santa Cecilia, San Saturnino, San Fermina, gero Traslado de la Dolorosa deitzen dana, aste santo inguru horretan, eta beste alde batetik ere beste repertorio batzuk, organorekin egin dugu Borsaken meza bat Iruñan, azaroaren 17an, eta horrengo egunean, larunbata 18an, beraragoaz, eta errepertorio hori egin dugu, eta gainera, Pio Barojari, omenalditxo txiki bat, ez? Bere hitzekin eginiko kantatxo bat abesteko duguan, eta abenduan baita ere, Miserikordiak 300 urte betetzen ditu, eta, baruntze joatea gonbidatu gaituzte, eta nire izanen gera. Orduan pixka bat, hori, errepertorio handia, errepertorio sinfoniko korala, eta bestetik ere, ezin dugu aztu, Naparra garela, Iruñatarrak, eta gure jendeari ere zor diogula beste zerbait, ez bakarrik errepertorio handia. Bai, komposizio berriak? Iaz, barne istilu deixente izan zituzten Orfeoian, horiek medio zuzendari oiak kargua utzi eta Ijurrak hartu zuen. Orain, helburua besteak beste, giro hori hobetzea. Orfeoia, ez tali behar, denoren agotan egonda, ez, iazko iskanbila hori, ez, eta, hain ere helburua, musikala da alde batetik, noski, baina bestetik ere, giro ona jartzea, eta nik uste hori lortzen ari gerela, giro polita izaten ari gera, azken bidai honetan zoragarria izan da, eta nik uste alde horretatik asko irabazi degula, eta orain egonkortasuna eman behar dugu taldeari, jende berria sartzen ari da, zorionez, gaina ia astero frogaren bat egiten dugu, orduan, ia pixo bat hor sendotzen dugun, taldea, kopurua, eta hori, eta giroa, eta gero, ondo pasatzea, nik esaten dute Orfeoira, ondo pasatzea joan behar duela jendeak, beste aizaldi mota bada, ez? Beste date futbola edo teatroa edo hartzen duen bezala, edo margotzia, hemen kasu honetan abestia, ez? Eta ondo pasatzea goazela. Eta alde neurrian, kalitatezko musika ikera. Hortaz, kontent da Ijurra egiten ari diren lanarekin, hala ere, abesbatza gehiago sartze aldera, ahots batzu gehiago behar lituzketela esan digo. Adibidez, esan ez zurena adina, adinaren arabera gaztenak sopranoak izaten dira, soprano tenoriak eta helduenak kontralto eta bajuak, hori koru gehienetan bezala, ez? Gero, orekari buruz, guk behar genituzke batez ere bajuak eta kontraltuak. Gaineran, bajuak ia ez dago bajorik. Nik ez genetika gauza dan, edo baju guztiak tabernan edo kiroetan edo ez dakin on dauden, ez? Baina
zuzendarioke askotan aipatzen dugu, ez? Horrelako abots bajoak, grabeak, ez? Ia ez daudela, ez direla agertzen, da orduan hor badugu guk behar hori, bai kontraltotan da bai bajotan, ez? Orain adibidez gizonak badira ia erdia gizon, erdia emakume, emakumeak, bueno, 155 emakumeak, 155 gizonak, hori da oreka, baina, bueno, beharra esaten dudan bezala batez ere, abots grabiak, ez? Baina, esaten dizut, oso zaila da, eta ez bakarrik hemen Iruñan, baizik eta Euskal Herri mailan ere Donostialdean, da arazo berdina dute bai. Guzti hauek hortaz Eusko Ikaskuntzak Euskal Herria Irratiaren bidez eskaini dizkizuegunak, literatura eta musika izan ditugu mintzagai horiek aukeratu ditugun gaiak. Dena den jakin ezazue, beste horren beste gairen inguruko informazioa ere izanen duzuela, Eusko Ikaskuntzaren interneteko orrian 3w.euskoikaskuntza.org.